nik uste garai politikoak aldatu dienean ere, nolabait Euskal Gatazka enamen bukaera, Euskal Herrian musika ez zela horren politikoa. Letrak ez dira horren zuzenak, nolabait esatiarren, bai ordea pentsatzen dugula norbanako batek ekoitzen duen guztia dela politikoa, goizean jekitzen den momentutik lotara dijoan artean politikoa da. Orduan, musika, gaur egun Euskal Herrian egiten den musika guztia da politikoa batean, baina kontua da politikotasun hortatik antzera ordezkatzen den. Eta nik bai faltan somatzen dela batean, nolabait musika zuzenagoa, eta lehen aipatugu komertzialitza, eta nik uste badagola ere Euskal Herrian sektore jakin bat musika komertziala egin nahian, eta fast foodarekin alderatzen horrekoan, fast music terminoa pixka bat, nola hiruzpalau hitz hartu, ez, ni bereziki letretan, letrazalea naiz, eta hiruzpalau hitz hartu eta kanta bateko itzi, azkar batean, eta hurrengo asterako beste bat, azten nola baitean, zirkulu birakari hortan sartzen dira artistak, eta ez ere, nik uste, ez dakit, gero bakoitzak bere bura usteak izango ditu, baina ez ere, nola bait, patxadaz gelditzen esatera zer kantatu nahi dut, edo zer nori zuzendu nahi natzaio. Orduan, pixkatoi botateko faltan, kompromesu politiko hori Euskal Artisten gamintzat. Bai, ikusiz. Eta gero ere bai, zure alderan arira nik pentsatzen dut musika kontsumitzeko era pasiboa bihurtu dela. Osea, algoritmo eta historia guzti hauen era hontan iritsite zaizu musika mainstreama. Osea, zuk ez ez bilatu behar. Eta nik ustorteak hau gure inguruan, zu alain izan zaiteken dezela, edo adibidez Paulek erakusten dit beti musika pilo bat, edo nik ere bilatzen dut, eta guk igual badaukagu ez ohitura hori musika berria bilatzekoa eta alternatiboago den hori entzutekoa, baina belaunaldi berriei egia esan musika konsumitzeko era berria hau erakutsi zaie edo iritsi zaie, ez pasiboa TikToken mainstreama den estribillo hau entzungo duzu, 50.000 aldiz, tak, hortikan ezin, ezakazu aukera eta atzeko, ez? Eta igual, hori sustatu beharko ditzak, igual